Gaurko egunez, duela 211 urte, Donostian egon zen Kriston sarraskia. Aliatuak etorri ziren, etxe guztiak erre, jendea akatu, torturatu, emakumezkoak bortxatu, desastre bat. Baina goazen astera. Hau, guzti hau noiz hasten da. Hasten da 1789an, Frantziako iraultza ematen denean. Liberté, fraternité, egalité, gogoratuko dezu hori, seguramente historian ikasi duzulako. Hori. Orduan, erabakitzen dute, Europara zabaltzea beraien balore horiek. Eta etortzen dira Espainiara. 1785 ailatzen dira Donostira. Ze gertatzen nahi da Donostia momentu horretan? Espainiak dauka, Espainiako armada dauka kontrolatua hiribildua delako, eta ikusirik frantziarrak, frantzes armada heldu zela eta ezin zutela defendatu, ospa iten dute eta uzten dute Donostia inor gabe. Orduan, etortzen dira frantziarrak, 80.000 soldadukin, kriston tropa, eta sartzen dira Donostira. Baina Donostiak ez du inolako borrokarik egiten zertarako, hasteko herria normalian ez da borrokalaria, herria ez da juten borrokatzera. Eta bestaldetik ere, jakina zen Frantziako iraultza, eta Donostiari, Gipuzkoari, komeni zitzaien horrelako zerbait etortzea, horrelako haize fresku bat Espainiako erresumatik libratuko zituna. Eta orduan, onartu zituzten eta inkluso hiriko giltzak eman. Maiatzan 10ean elkartzen dira frantziar generalarekin, buruarekin, eta eskatzen diote, beraiek hemen egotearena eta oso ondo iruditzen zaiela, baina nahi dutena dela gure foruak eta gure ohiturak eta errespetatzea. Horrei baiezkoa ematen dio eta horrela printzipioz bukatzen da gaia. Baina hemen hori erabakitzen zenean, Basilean, Espainiako erreinuko bozeramaileak eta Frantziakoak beste gauza bat sinatzen dute. Eta sinatzen dutena da, Espainiak ematen dio Frantziari Santo Domingo isla, eta orduan frantziarrek ematen diote Espainiari, libratzen dute Gipuzkoa, Donostia eta hori dena. Eta horrela ailatzen gara, puntu honetaraino, guain gaude egoera honetan, hain naiz laburtzen, irakurri beharrean, ez bustitzeko gehiegi, orduan barkatu, irutzen bazaizue azalpena ez dela oso argia. Eta horrela bukatzen da gaia. Badakigu Basilean beste hitzarmen bat sinatzen dela, Donostiarren kontra, horrek bere ondorioak izango ditu, baina printzipioz egoera puntu horretan dago. Frantziarrak hemen eta besteok alduguna egiten. Donostia eta Gipuzkoa ere bihurtu ziren lubaki, askatasuna, berdintasuna, naita horrekin aitzaki, beraien lurra etzen lurretan, nahi zutela erabaki, ze askatasun eskatzen zaio, gezurretan dagon bati. Bueno, 1813 urtean gaude. 18 urte diraia Frantziarrak hemen daudela. Eta Donostiak darama 2 hilabete sitiatua. Aliatuek daukate sitiatua hiria. Jasotzen diren edo etortzen diren berriak oso txarrak dira, hain zuzen ere mendekuaraz hitz egiten delako, Frantziar soldaduek, aliatuekin olako borrokatxoak eta horietako batean, hartzen dituzte preso aliatu soldadu batzuk,
eta beraiek esaten dute Espainiako Castaños generalak esan diela sartzeko hirian eta dana bertan bera zehatzeko. Erdera esaten den bezala, pasar a cuchillo a la población. Eta jendea nahiko kezkatu dago, batzuk jundira herrikik, jungo dira, beste batzuk nahi dute jun baino ezin dute, eta beste batzuk nahi dute bertan geratu, zergatik jun behar dute, ezta? Eta, bueno, horrela dagola, gaia, baina, abuztuan 31 gaude, eta aliatuak egiten dute zulo bat esian alde horretan, bretxa inguru hortan, eta sartzen dira hirira. Soldaduak ikustean leihora atera ziren herritarrak. Pozez, bi baka eta txaloka hartzera, baina militarrek haserre bizian balak bota zagurtu zuten herritarra. Ikaragarria izan zen gaua, sufritzen ari ziren pertsonen haiena, beste gauzarik etzen aditu gau osoan. Soldaduek emakumeak lenda bizi bortxatu, gero jipoitu, ondoren zaunditu eta azkenian hil egiten zituzten, hankarkeria azetzeko. Herritar asko eta asko zijoazen herritik kanpora, norezean, erdibilutsik, zaurituta eta jipoituta, eta jende asko ari da egunero hiltzen. Hartutako jipoi, zauri eta tratu txarren ondorioz. Ia zegoen bortxatu gabeko emakumerik, militarren biztatik aparte komunzuloetan gorde edo teiatuetan geratu ez zirenak, biolatuak izan ziren. Auzotarrak sua itzaltzen ahalegindu ziren, baina alperrik, ingelesek eta portugesek harrapatzen zuten herritarrari tiro egiten ziotelako. 1813ko abuztuaren azkena, indar mehatxuz bete ziguten Donostiako estena. Erailketak ta bortxaketak suzko kaletan barrena. Zer gertatu zen jakitea da, herriak behar duena.
dira. Hiria erabat suntsituta dago, hondakinez beteta. Oso jende gutxi dago bertan, 300 lagun baino ez. Udaletxeak abuztuaren 31 eta ondorengo egunetako eraildakoen kontaketa egin zuen eta 1.600 hiritar kontatu zituen. Bizirik gelditu direnen artean, gehienak zaurituak daude. Emakumeak bortxatuak izan dira. Elbarriturik daude asko eta asko, ondasunik gabe. Arropa zaharkal batzu baino ez, dena lapurtu dietelako. Beraien zenide asko hiri gelditu dira, suntsituta eta oraindik sutan dauden etxeetan. Udalak gertatutakoa ofizialki islatua geratzeko bizirik atera zirenen testigantzak hartzea eskatu zion propio horretarako ekarritako epaile batei. Horregatik dakigu, egun haietan gertatutakoaz, 79 herritarren bertsioa daukagulako eta testigantza hauek udal artxiboetan daudelako. 1813ko irailean 19an, hiria zaintzen zuten agintari militarrak, hiritar gutxi horiek eta Donostiko Altza, Zubieta, Igeldo eta Dunako herritarrak elkartuta eta Jose Vicente Michelena kargugabetu eta zigortua daukaten alkatea, hiritarren ordezkari moduan bildu eta Kadizeko konstituzioari zin egitera bultzatu zituen. Zin egitea San Vicente elizan egin zen. Hernaniko udala emandako 12 kandelen argipean. Meza nagusiaren erdian apaitzak berak irakurriko zuen delako konstituzioi eta meza amaitutakoan jendea plaza sarrean bildu eta hantxe egin zuten irakurketa publikoa. Tamaina honetako gehiegikeria 4 hilabete baino ez. Hain zuzen ere, 1814an Fernando Zazpigarrenak estatu kolpea eman eta absolutismoa eta inkisizioa ezarri zituelako konstituzio hau bertan bera utzi. Puntu honetara ailegatuta ezin ahaztu Gazako herria eta jasatzen ari den sarraskia. Bere erokeri eta hundikerian mendetua baino nahi ez duen buruzagi eta bere herriaren partetik. 211 urte beranduago izatearen salbuespenarekin, bai, baina berdina, herriz sitiatua, itxia, inolako laguntzari gabe, janaririk gabe, ezerrez gabe, gozez hiltzen, israeldar militarrez okupatua, misilen, bomben eta abarren ondorioz asasinatua. Herrigunean gelditu ziren, soilik 300 lekuko, testigantza tamalgarriei ezin zaie egin uko. Naizta ez diren kontaketa hauek, noski inoren gustuko, gure atzeko euskaldun hauek ez dira inoiz ahaztuko. Bueno, a ver, gaur improvisazio eguna da, barkatuko didazue, baina aurreratu egin naiz. Gazakoa orain esan behar nun, baina esandakoak esanda, Gaza herriari gaur omenaldi txiki bat egingo diogu.
lasaitasuna zilegi da, zerua urdina denean. Kaleak irekita ditu, auzoko zaharrak balkoietatik begiratzen duten bitartean, korrika zeharka ditzan. Zuhaitzak zutik ditu, beste horrekin batera, adarretatik igo balin txoriak entzutera. Urak bare ditu, zaharragoekin laguntzaz, igeri egiten ikas dezan, bertan gelditzeko. Zerua urdina denean, nola azaldu aurrari, hogeiak sortu dituztela. Zerua urdina denean, nola azaldu aurrari, ezin duela balkoira atera, auzoko zarrak lurrean ikus ditzakeelako. Zerua urdina denean, nola azaldu aurrari, zuhaitzak ostogabetu direla uda betean, txoriak egan joan direla. Zerua urdina denean, nola azaldu aurrari, igeri egiteko azenuraz, eskaratzeko sua itzali behar duela. Zerua urdina denean, nola usartzen da, besteen familiak suntxitzen. Zerua urdina denean, nola usartzen da, besteen isiltasunari oiuak josten. Zerua urdina denean, nola usartzen da, besteen aurrei amesgaiztoak sortzen. Gurean izan ziren erretako etxeak. Gurean izan ziren lapurtutako kaleak. Gurean izan ziren zikindutako zeruak. Egun ere badiren bezala, besteen herrietan. Erretako etxeak, lapurtutako kaleak, zikindutako zeruak, amesgaiztodun aurrak, oiuz ositako isiltasunak, familia suntxitua. Eta herriak, auzoak, udak bare behar ditu, zuhaitzak behar dituen bezala. Eta aurrak kaleak behar ditu, auzoko zaharrak balkoitik behar dituen bezala, balkoiak behar dituen bezala, korrika zeharkatzen zituela gogoratu dezan. Zerua urdina denean, aurraren begietatik lasaitasuna zilegi da. Eta baita zerua urdina ez denean ere. Donostia 1813. Gernika, 1937. Palestina, 2024. Genozidiorik ez hemen, ez inon, ez inoiz.
Bueno, ze ederra, zoriona, meska. Bueno, orain daukagu Gernika Palestina taldeko parteide bat, Oti izena duena, eta berak kontatuko digu pizka bat gehiago Palestinari buruz. Txalo bero bat, Otirentzat. Donostiatik hiriaren suntsipena eta bertako biztanleriaren sarraskia oroimenera ekartzen dugun abuztuak 31 honetan eta Gernikan historiako lehen bombardaketa zibil indiskriminatua jasan duen herria izatearen zoritzarreko zilegitasunetik, Donostiatik eta Gernikatik, Euskal Herritik, gure hildakoen zaurien eta suntsipenaren memoria historikoaren talaiatik ozen diogu. Gazan, Palestinan, egunero da abuztuak 31. Egunero ari dira bizitzen hiri honek egun malapartatua horretan jasan zuena. Horren aurrean, Israelgo okupazio Palestinako herritarren aurka egiten ari den sarraski etengabea bukatzea eskatzen dugu. Eta genozidio horrekin edozein onespen eta konplizitate irmoki salatzen ditugu. Palestinako herritarrok entzungo aldezue gure ahotsa Donostiatik, zure hildakoak gure hildakoak dira. Zuen hildakoak, zuen etxe birrinduak gure etxeak dira. Zuen lur okupatua gure lurra da. Zuen aurrak gureak ere badira. Eta jakin ezazue, horrorearen ondorean, iluntasunaren ondoren, triskantza, zute eta sarraskiaren ondoren, dena galdua zegoela zirudien arren, hondakin eta gorpu artean hiri hau berreraiki zuela herritarrek. Eta ehunka hildako haiek zeutzan lur berean jolasten direla orain gure aurrak. Plaza berri honetan, sarraskiaren biktima haiek mintzo ziren hizkuntza berean. Eta hain desio dugu gerta dadin baita Palestinako lur okupatuen ere, bihotz-bihotzez. Elkartasuna herrien arteko samurtasuna bada, jakin ezazue hiri hau eta bere biztanleak zuekin gaudela. Ez degula beste aldera begiratuko eta ozen oihukatzen jarraituko degula. Gizakiaren deshumanizazioari ez, ahazturari ez, genozidioari ez. Gora Palestina askea! Bueno, bukatzeko, orain banatu zaizkizuen berri paperean, hor badaude bertso batzuk eta gero kantatu ingo ditugu. Lehendabizi, egingo dugu beti egiten dugun bezala laburpen bat erderaz, ideia bat hartzeko, ¿vale? Bueno, hace hoy 211 años que los aliados españoles, ingleses, portugueses entraron y destruyeron San Sebastián. Todo comenzó en 1795, cuando la Revolución Francesa llegó a nuestro territorio con la intención de expandir los valores de dicha revolución al resto de Europa. Al llegar a Donostia no encontraron defensa alguna, porque la Armada Española, incapaz de reaccionar, había huido dejando a sus habitantes sin defensa. El pueblo no opuso de resistencia, no quería la ocupación española y entregó las llaves de la ciudad al general francés Moncey con la condición que se respetasen nuestras costumbres y nuestros fueros. Pero la realidad fue bien distinta y los donostiarras volvieron a sufrir las consecuencias de otra ocupación, en este caso la francesa,
que duraría 18 años. Estamos en agosto de 1813. La ciudad lleva 2 meses sitiada por las fuerzas aliadas. Las noticias que van llegando hablan de venganza por traición. Algunos soldados aliados detenidos en sus escarceos con las tropas francesas declaran que la orden del general Castaños es pasar a cuchillo a la población. Muchas personas deciden dejar la ciudad amurallada, pero no todas pueden y algunas tampoco quieren. El día 31 de agosto consiguieron hacer una brecha en la muralla y entraron en la ciudad. Destruyeron todo lo que encontraron a su paso. Una noche de horror. Quemaron las casas intencionadamente, robaron y saquearon la ciudad, torturaron y asesinaron a la población y violaron a todas las mujeres que pillaron, que fueron muchas, adultas o no. La actual calle 31 de agosto no se salvó del fuego, simplemente no la quemaron para alojarse en ella los mandos militares. Muchas vecinas murieron esa misma noche y muchas personas más en los días posteriores debido a las heridas y enfermedades. El ayuntamiento hizo un recuento de víctimas de ese día y los posteriores, contabilizándose 1.600 muertos. Vivas solo quedaron 300 personas. El 9 de septiembre los militares franceses se rinden a los ingleses y son hechos prisioneros, permitiéndoseles abandonar la ciudad desfilando con honores. El 19 de septiembre, con la ciudad todavía derruida y humeante, el mando militar español designado en Donostia reúne en la iglesia de San Vicente a los vecinos y vecinas y al alcalde anteriormente destituido y juzgado por entregar las llaves de la ciudad a los franceses para obligarles a firmar la Constitución de Cádiz, la PEPA, que dejaba sin efecto los fueros. Constitución esta que pocos meses después quedaría suprimida con la llegada de Fernando VII y su absolutismo. El ayuntamiento tomó declaración a 79 vecinos y vecinas supervivientes de la tragedia para que quedara reflejado el horror que sufrieron los y las donostiarras aquel día. Dicho documento se encuentra en los archivos municipales y está siendo de gran valor para recuperar la memoria de aquella atrocidad. Y en eso llevamos 12 años, dando voz a lo sucedido en San Sebastián aquel 31 de agosto de 1813. Incluyendo tal día como hoy, que nos ha obligado a improvisar un montón de cosas, porque nos parece que es muy importante que nosotros vayamos diciendo esto, porque lo que se habla oficialmente no tiene nada que ver con lo que realmente hay, que ciertamente está escrito, firmado y guardado. No es ninguna mentira. Ahora vamos a acabar con los versos que están en el papel, cantados por todos. Nuestro compañero Trumboy nos va a ayudar y lo único que me queda es daros las gracias. Mila esker etortzeagatik eta hurrengo urte arte. Mila esker. Bueno, lehenengo ohartxo bat. Doinua iaz kantatu genuen eta aurtengoa berdin izango da. Orduan, lehenengo bi apaldian ondoren doinuz ez tonoz aldatuko dugu eta jarraitu. Igual, 6 puntokoa da, orduan lehenengo bi apaldiak egin ondoren pasatuko gara zertzera. Doinua, liridunol, la liridola, la liridolale, la lola liralola. Hori birritan, eta gero hasiko gara. La liridala, la liridala. Hori, hasiko gara orduan. Bai, guazen. Mila itzakia du genozidak. Ostia, irakurtzen da, hemen? Garriro, hola da. Parkatu, hasi goara. Mila itzakia du genozidak, gerra beltza zuritzeko. Oztopo zaion edozein herri behin betiko zuntzitzeko.
Mundu osoan banaka asko, beti prestinor hiltzeko, aginte goze, hau zabalak, tabat bera ez hitzeko. Israelek du goikoen bulda, ez eskatu gelditzeko. Zein jainkok dio agindu horri Palestina birrintzeko. Genozidetan genozidena edo bigarren apika, bertakoentzat ahaztezina, gogoan har Amerika. Hemen gurean eundaka urtez aritu zaigu zirika, menpe hartzea zuen helburu, haien atzea irrika. Adibideak lehen atzo gaur, Gasteiz Noainta Gernika. Parka eskerik ez du luzatu, bai gezurrezko kronika. Hirugarrena. Egalizeta, gay fraternite, liberte eurontzat soilik, asmo utxala, etzen beharta, beraiek bezain igualik. Gorroto berriz euskal kultura, iztunak bazterra palik, 4.000 baske deserrirata, oinez ezur estopilik. Herriak gozez gaixorik, landetako bazan hilik, genozidio arek ez luke iragan behar isilik. Laugarrena. Gatozen orain Donostiara, kajo dimende atzera, frantsezen menpe garaiaretan, tropak ura askatzera. Ordenak betez iritsi ziren, zuzen mendeku hartzera, lehen unetik denak akatu, ta hiriak kiskaltzera. Damurik ez da genozidenik, lehen ta orain antzera, hiriak zertan behar du irten, sarraski bat ospatzera. Mila esker.